Zein da euskararen egoera Elgoibarren? Zein toki du elgoibartarron bizitzan? Erantzuna jakin nahi duzu? Guk bai, eta Jakimin Horrisegika ikerketa sakona egin du Siadekok, udalak eta Elgoibarko izarra elkarteak hala eskatuta. Horretarako dagoeneko bazeuden datuak jaso dira. Elkarrizketa sakonak egin dira 14 informatzailerekin eta datu berriak bildu dira. Denera 850 inkesta baino gehiago eginez. Argazki osatu horrek dozenaka datu eman dizkigu. Pozgarria da lehena, euskararen ezagutzak gora egin du Elgoibarren 1991 ona. Euskaldunak 46,2 ziren, 61,7 dira orain. Ia euskaldunak 13 ziren, orain berriz 16 dira. Eta erdaldunak ia herena ziren lehen, orain laurdena baino gutxiago dira. Inkesta bidez jasotako datuek ere hala adierazten dute. Elgoibartarren erdiak euskaraz oso ondo moldatzen dela dio. Eta 26 erosoago aritzen da euskaraz beste edozein hizkuntzatan baino. Jo dezagun hezkuntzara eta belaunaldi arteko transmisiora. Elgoibarko hezkuntza sisteman D eredua nagusitu da. 1991an ikasleen 45 ari zen D ereduan, orain 97. Hala ere ikastetxeetan bera egin du euskararen erabilerak, eta ikasleak gero eta lehenago hasten dira gaztelaniaz hitz egiten. Bestalde, ikastetxeetan ematen den kultur eta hizkuntza aniztasuna gero eta handiagoa da. Hori positiboa da, baina baliabideak falta zaizkigu, aberastasun hori behar bezala kudeatzeko. Eta helduok zer? Oro har, euskara ikasteko interesa txikia da helduen artean. Ez dakitenen artean, erdiak ez du sentitzen euskara ikasteko beharrik. Horrez gain, etxeko euskara erabilerak ere bera egin du. 1991an 26,5 erabiltzen zen etxean. 2021an 27,5 jaitsi da. Are gehiago, bikotekideak biak euskaldunak diren etxeetan ere, 10tik 3 euskaraz bezain beste edo gehiago egiten dute erdaraz. Etxeko joera kalean ere nabari da. Euskararen kale erabilera 16 puntu igo zen 1991tik 2010era, 140%. Arrez gero behera egin du. 2025an egin den kale erabileraren neurketan 126,2 erabilera neurtu da Elgoibarko kaleetan. Adintarteei dagokienez, haurrak dira euskaraz gehien egiten dutenak, 154,8. Gazteen erabilera apur bat igo da, eta 129,6 da orain. Baina nabaria da bi adintarteen artean dagoen aldea. Erakunde publikoi begira ere jarri gara. Euskararen ezagutzak asko egin du gora udalean eta udal zerbitzuetan. Langileen 95% euskalduna da. Honek isla du udaleko bileretan ere. Bileren 5% ziren euskaraz 1991an eta orain 95%. Herritarren 48% euskara erabiltzen du udal zerbitzuetan. Osasun zerbitzuetan berriz 40,4%. Elgoibarko izarraren lanaz ere galdegin diegu elgoibartarrei, eta elkartea ezagutzen dutenen artean 60% elkartearen lana eraginkorra edo oso eraginkorra dela uste dute. Hori bai, herritarren 36ak ez daki Elgoibarko izarrak zer egiten duen, eta ez ezagutza areagotu egiten da erdaldunen artean. Barrenek eta Atxutxi Amaikak batez ere oso balorazio ona jaso dute. Ordu asko ematen ditugu denda, taberna eta zerbitzuak eskaintzen dituzten lokaletan. Horregatik begiratu diogu bertako egoerari ere. Sektoreko arduradun gehienak euskaldunak dira, 66,4. Baita langileak ere, 63,7. Gainerakoen artean, 20 ulertzen du, baina ez da hitz egiteko gai. Ostalaritzari bakarrik erreparatuz gero, datua baxuagoa da. 1991an bertako langileen 81 zen euskalduna, 2025an aldiz, 28,9 moldatzen da ondo euskaraz. Beste 41 ulertzeko gai dela dio. Errotuluetan aldiz goranzkoa izan da joera. 1991an 10tik 1 ziren euskaraz. Gaur egun, erdia baino gehiago. Eta enpresak oro har begiratuz gero, zer? Elgoibarko enpresetan orokorrean hobera egin du euskararen egoerak. Enpresa handietan langileen zein zuzendaritzako kiden 80% euskalduna. 4 enpresa handitan daude euskara planak. Gainontzekoetan, enpresa txikietan batez ere, euskara planak diseinatzeko interes gutxi dago. Datuak ez dira datu bakarrik. Elgoibartarron egoera soziolinguistikoa bizia da, etengabe ari da aldatzen, eta denok dugu hori eraldatzeko gaitasuna.
Elgoibartarrok asko egin dugu azken 35 urteotan gure herria euskaldunagoa izateko, baina lan asko dago egiteko oraindik. Euskararen erabilera sustatu behar dugu eremu ez formaletan, familietan, lagunartean, aisialdian edo ostalaritzan besteak beste. Herritarren protagonismoa areagotu behar dugu, euskalgintza ezin da soilik erakundeen ardura izan. Hezkuntzan, ikasleen euskera erabilera areagotzea da erronketako bat. Halaber, ikasle etorri berriei harrera egiteko eta segregazioari erantzuteko formula integratzaileagoak bilatu behar ditugu. Orain arteko lanak eman duena ikusi ondoren, Elgoibarko euskalgintza errebisatzeko ordua heldu zaigu. Horretara dator Batera Elgoibarren herri ekimena, gure herriko euskalgintza berrindartzera. Helburua, 10 urte barru Elgoibarren euskara gehiago egin eta entzutea da. Badakigu ez dela erraza izango, baina batera egiten badugu errazago beteko dugu ametsa. Egingo aldugu elkarrekin eta elkarrentzat.